Entrega de la placa de servicios distinguidos, medallas de servicio. Egiari zor, Beaumont Kontseilariaren departamentua legegintzaldi guztian zehar egiten ari den lanak hobekuntza garrantzitsuak ekarri ditu Nafarroako foru zaingoerendako eta beraz gure gizartearen osotasunerako. Gizarte bat ez bairik gabe gobernu honen ekintzaren erdigune dena. Du beste behin ere Nafarroako errealitate polizialen gainean egindako ikerketa guztietan ageriko paratu dena. Berrantolamendu sakon bat behar dela, zehaztasunez zedarritzeko nori dagokion segurtasun eginkizunetako bakoitza, horretarako zenbatkide behar diren horretarako eta zeintzuk diren ondoriozko koordinazio mekanismoak. Hori da hain zuzen ere foru gobernuaren erronka. Nafarroari segurtasun sistema koherenteago eta eraginkorragoa ematea, baliabide ekonomikoak ez dira mugagabeak eta nahitaezkoa da erantzunkizunarik eta bat egitea bere neurrira dimentsionatzeko. Bukatuko dut jada, zorionak eta eskerrik asko berriz ere nafar jendarte osoari egunez egun ematen dio zuen zerbitzu bikainarengatik. Jendez eta prestakuntzaz ezin hobea den kapitala dugu, hurbila eta baliagarria den polizia talde bat sekulako lana egiten duena, inolako dudarik gabe gure erkidegoan segurtasun eta ongizate maila are handiagoak lortu ditzagun.